Atzo azkarrena Estatu Batuetan, Louisvilleko zirkuitu elurtu eta loituan. Bigarren aldiz jantzi du munduko txapela Nisek, 2008an egindako demoraldi biribil hartan ere lortu baitzuen. Klaas Van Turnut errikideak eta Lars van der Haar holandarrak osatu zuten podiuma. Aitor Hernandez 23. Izan zen eta Javier Luis de Larrinaga 28. Emakumezkoetan, Marian Bosen nagusitasuna berriz ere nabarmen gelditu zen, 6. aldiz irabazi baitu holandarrak txapela, 5. aldiz errenkan.